Euskal zineak bakarrik ez, euskal telesailek ere badutelako lekua zinemaldian eta gaur zeru ahoak aurkeztera datoz, bertan estreinatuko da mundu guztiak ikus dezan, euskal telesailak ere, badirela kalitatezkoak mundu mailakoak, biba Koldo Albandoz eta biba Nerea Sanz. Kaixo, Kaldeon, bosteko emango dugu, bizkorra goiteko. Arratsaldeon, kaixo. Eseri lasai. Arratsaldeon. Bueno, irailaren 26an datorren ostiralean, zinemaldian estreinatuko da, zeru ahoak. Koldo, zenbagarren bertsioa izango da, hor ikusiko duguna edo hor emango dizuena? Bueno, hau jabetzen bakara duela urtebetek geundela hau grabatzen, ez? Urtebete egon gara, grabatu eta grabatu osteko montajeak egiten. Postprodukzio prozesua luze izaten da, soinu diseinu guztia egin behar da, argazkia eta argia ere landu egiten dira, seke bai, izan dira batzuk, bai, eman dizkiegu bueltak. Nerea, eta zuk azkeneko bertsioa ikusi duzu? Ez dut ikusi. Ez ebez, ondin ez ebez. Ostiralean ikusiko duzu? Barikon ikusiko dana, lehenengo biderrez. Eta jakin baldin badezakegu, zein da zure papera edo zer da ikusiko duguna, Nerea noren larruan ikusiko dugu? Nik eten dut Erikan pertsonajea, dala, seri horretan agertzen da familia bat, eta familia horren konteksto, eta konfliktoa euren munduko parte bat ikusten dugu, eta bada familia nahiko prekario bat, baina dire 3 lenguzu. Eta horrazten dire, negozio diferenteak egiten, batzuk beste batzu baino legalauak, eta hortik lotuko gara gero Nagoren pertsonajea. Orduan gauza ilegalak badaude serie honetan. Bueno, gauza on asko gauz ilegalak izaten dira, eta horregatik sartu ditugu, bai. Koldo, zinegile gisa zeru ahoak zinemaldian emateak zer esan nahi du zuretzat? Bueno, batetik ilusioa egiten dizu, argi eta garbi, eta gero nik uste bestetik niri gehien pozten hauena da, lantalde guztiak egindako lanaren bermen moduko bat ere badela, ez? Jartze zaitu lehian mundu osoko beste ekoizpenekin, eta nolabait norbaitek erabaki du, edo ez dakit, lantalde batek erabaki du, badaukala maila horretarako, orduan horrek pozten zaitu, eta hori pozgarria da. Bestetik ere, esan beharra daukat, zinemaldian egon izan balitz ere, izan ez balitz ere, noretzako lan ederra dela, ez? Aurretik egin ondarra hoak ura ere, ondo zegoen, etzen zinemaldian egon, baina, guk ez genuela horretarako egin, baina etorri da, eta oso gustora gabe. Nerea, aktoreek euskaraz lan egiteko aukera nahikoa badituzue? Badauz batzuk. Euskaldunek bagara bai beste hainbat, orduen gehiago egon aldire beti, eta nik espero dut. Nik uste dut gero eta euskal lan gehiago da bizela egiten, hasi que badikot esperantza hor. Ostiralean ikusiko dugu, Nerea, hasi eta bukatu, ez da? Dana. Dena ikusiko dugu. Maraton. Maraton, ja. Bai, baina, berez, horla esan da, badirudi... Luze izango dela. Eta ez da, gaur egun zinera jun eta tortze zaizkigun pelikula komertziala handi hoien iraupen berbera du. Oppenheimer baino, Oppenheimerren modukoa da, The Brutalist baino ordubete gutxiago du, Tom Cruiseen edozein pelikularen iraupen bera edo laburragoa da, ez? Orduan, 2 ordu terdi pasatxo dira, eta nik uste, badaukan erritmoarekin, eta den proposamenarekin, erraz pasatzen direla bai. Ondarra hoaken ondoren dator zeru ahoak, esan daiteke jarraipen moduko bat edo badela, ez da? Bai, neritzaiten beste gustatzen jarraipenarena 5 urte igaro direlako, baina badauka harremanik, ez? Personaje nagusia mantentzen da, beste batzuk ere badaude, baina trama berria da, aurreko ura ikusi etzuenak ere hau ikusi dezake eta ez du sufrituko. Ondarragoak ikusi zuenak, beste geruzo batzuk edo ulertuko ditu, ez? Baina bai, zerbait berria da, iturri hartatik edaten duena, baina berri ere dela esan genezake. Nerea, zuk zure papera egin duzu, badakizu orokorrean gidoian zer gertatzen den, esan nahi dut, badakizu zein den amaierako emaitza, norden, ez dakit hiltzaileri dagoen, baina norden hiltzailea, esateko moduan. Hombre, normalean proiektu baten sartzen zarenan bihaltze dutzu ez gidoiak. Osorik. Bai, normalean bai, niri gitzinez bai. Hori pertsona normala garenok bai, gero badaude, ez esan badira, zine munduan, beste maila batetan eta ibiltzen direnak, bazakit Almodóvar batek, edo ez da, beste modu batean lan egiten dutenak, sekuentzia bakarrik bidali,
amaiera sekretuak, eta nolako gauzak, baina, bueno, gu ez gaude hor, zorionez. Ez da sekreturik egon, Nerea. Ez nire dakidala, ez gero igual eroango sorpresaren bat, baina. Bueno, irudi batzuk ikusiko ditugu, gogoratuko dugu Zeru Ahoak zinemaldian estreinatuko dela datorren ostiralaren 26an, gero 28an Euskal Telebistan, gero primeranen ere ikusi ahal izango da Zeru Ahoak. Bota bizta ditzer bat honi. Hilketa erritual bat dirudi. Karonteren mitoa ezagutzen? Karonte? Non dukor. Duko. Enau inor gidatzen. Ni naiz gidari. Beste hildako bat agertu da, besteko etxora honek. Amaitu da jolaza, Nerea. Hiltzaile bat badago, lehen esan duzu, ez dakit hiltzaileri badagoen, Badirudi, ez da? bakarren bat bintzat badago. Bai. Bilbon grabatu duzu, Koldo? Aurreko Ondarron grabatu zenuten. Zer eman dio hiriak kasu hontan thrillerrari? Bai, bueno, aurreko hartantzan kanpotik herri txiki batetara zetorren norbait, ez da beti kanpotar gisa jokatzen zuena, eta orain guztiz kontrakoa da, ez? Justo Nerea Garziaren etxeragoaz, Nerea Garziaren mundura, eta zer baten dio Bilbok, hiri handi batek ireketzen dizkizun, lehen esan bezala geruza ezberdinak, hau zikinagoa da, komplikatuagoa, ez? Konfliktuek ez dira engarbiak eta moralki ere zalantzagarriagoa da. Pertsonai guztiek momentu baten edo bestean erabaki bat hartu beharko dute eta askotan igual ez da erabaki... Zuzenena edo... Hori da, zuzenena izango, baina bada igual hartzen duzuna, ez? Orduan, ni zentzu horretan gustora nago egin duen zakitide honekin. Lantaldean aktore handiak izan dituzue, Nerea besteak beste zurekin lanean ditu direnak, Nagore Aramburu, Joxean Bengoetxea, Sara Kozar, Ramon Agirre, ze izan da zuretzat, bereekin lan egitea? Nik flipen egon zen, justo amaitu nuen karrera uda horretan, eta lehenengo proiektu profesionala izan zen hau, eta karo, de repente topetea olako pertsonakaz profesionalki eta pertsonalki bai, ze beti denbora guztien sentidu nintzen oso babestue, eta hori hasierako beldur guztiek konparti duten, eta oso ondo erantzu duztien, hasekin ni, posik. Koldo, eta aktore gazte talde bat ere badago, Nerea bera, bertan da, Unai Baiges, Amets Arbelegi, Nerea Elizalde edo Itxaso Gil esate baterako, zuzendari baten lana ere bada talentu gazteak topatzea eta beraien lehen proiektuetan edo astapen horietan zuzentzea? Bueno, ez dakit, nik ez nuke esango derrigorrezko lan bat denik, baina egia da guztiok ikasten dugula noizbait eta egiten dugula ez, gure jardueran noizbait hasi eta egiten diogula lan egiteari, eta egia da, horrelako lanetan beti behar izaten dira pertsonajeak, ez? Pertsonai gazteak, helduak, zaharrak, eta orduan horretarako jendeak eskarmentua behar du. Orduan ni horren oso aldekoa naiz, eta ez bakarrik arlo artistikoan, ez bakarrik aktorekin, baizik eta lantalde teknikoarekin ere, ez? Lantalde teknikoan ere, beti beharko ditugu argazki zuzendari berriak, soinulari berriak, eta horiek noiz baita behar dira lanean. Nerea, urduri zaudezu, datorren ostiraleko estreinaldi horrekin, edo zer da dakizu barruan? Ni deko zentzazioa ez daki dela, karo, nik ineuen hori indela urte bat, baina jaztu zer ineuen eta naz ikusi, orduan ez naz konstiente zer indodan bez, orduan mana bapur bet, ber zer indodan, zelan urtengo dan, igual iten do de repente oso txarto, ez dakit nada. Narizara errepasatzen, ez da? Ez que naz akordetan bez. Konfiantzak laguntza ostea asko, en plan, ez ari lana bakarrik, ordu ekipo kriston bat, vestuario, maki, zuzendari, dana, pioa jente lanean, orduen horrek lasaitzo ez da puru bet, eta kentzo ez da puru persiñoa, dana ez da zure esku, jente asko da lanean, montajea, dana, orduen horrek lasaitzo ez da puru bet. Koldo, konparatzen ez gara hasiko, baina Ondarragoak bere sona lortu zuen, asko gustatu zen orokorrean, asko gustatu zegoen, harritu gintuen, honekin nola geldituko gara? Nik uste Ondarragoak gozatu zuenak gozatuko duela Zeru Ahoak, ez? Azkenean generoak ere hori dauka, ez? Nik argi daukat, genero beltzak eta horrelako suspense thriller lanek lehenik eta behin klitxe batzuk bete behar dituzte, eta da, entretenitzea, ez? Pixkat hiltzatuta mantentzea historian, eta nik uste hori lortzen dugula. Honek badauka erritmo gehiago, lehen esan bezala, bada zikinagoa, bada komplexuagoa, egin batean, denbora gehiago izan dugu ere hau lantzeko, gidoia egiteko, orduan, ni zentzu horretan uste dut hobeto geratu zaigula. Eta apur bat kaineroa da.
bai. Eta, Gaineroago. osea, gaineroago esan gizarte gaietan ere, ez? Eta lantzen diren gauzetan beti dago, trama, hiltzaile trama eta, baina niri gustatzen zizkidan thrillerrak da beti dira, hiltzaileen kontu guzti horiek aitzakitzat hartuta beste gauzetez ere hitz egiten dutenak, ez? Eta horretarako, pertsonaiak nola landu ditugun, eta pertsona, paisaje geografikoa eta paisaje humanoa ere nola landu dugun, nik uste interesgarria dela, eta gaina nik uste betetzen duela bere entretenitzeko hori, ez? Behar hori edo izaera hori. Zerua hoak ikusi nahi bali maduzu, badakizu, datorren ostiala, irailako 26 zinemaldian lau atalak bata bestearen atzetik eskainiko dira, gero 28an Euskal Telebistan astero bat eskainiko da noski, eta gero primeranen ere ikusgai izango duzu. Koldo Almandoz eta Nerea Sanz, benetan eskerrik asko, etortzeagatik. Zorte hon, bihotzez, honek ere egan egin dezala. Hori da. Eta iritsi behar duen lekura, nahi duzun arte. Mila esker benetan. Horren Eskerrik asko. asko. Zoragarri.